kontatzea behin bebai, gure tia Pakitak, argitxia nola eurek arrazolan egon zirela, eta hemengo arrazolako, familia, nazionalen aldeko familia bat, hango semea, nola gabaz pasatu zen nazional alderan, omendik galtzaratik izpiste alderan egon zirela, Zabalandi aldean egon zirela nazionalak, eta ez hau zela, heltzen naizenean, botako dut susidi bat edo tiro bat, jakiteko ja beste aldean nagoela, eta alan jakin zuten, semea bazegoela nazionalekin, da gero sartu zirenean errekanduitik bera, orduen bera joan zan etxeik etxe, seinalatzen nortzuk dizian gorriak eta nortzuk eta zentzuk ez. Hola izan. Izen ez duzu nahi aipatzik, ezta? Ez du merezi, gaur egun ez du merezi. Baina bera kontatzen du nola, hemen baserri bateko alabak, iturraldekoak edo, nola ulea moztuta ibila bizanlak aldetik eta kaka dariola, eta, purgatu egiten zut.